Beagi Zabal, Ollokiegi, ongi etorri txapera. Ba, bueno, mila esker. Bai, banun gogoa, zuri elkarrizketa egiteko. Bueno, nik sorpresa hartu, no? Ezta? Bueno, eta hementxe, zerbait hartzen dugun bitartean, elkarrizketa bat egingo dugu. Nik uste dut, zu elkarrizketatua izan behar duzu, bai, ala bai. Bueno, bai, nik esaten dudalako, eta punto. Ja, zuk ikuste bazu, primeran. Izan ere, ia 20 urte ipuin gintzan. Asi zinenetik edo gutxi gora bera, bai, 20. Eta nola izan zen, nola ipuina holtzarekin edo nola hasi zen? Bueno, egia esan, hau da topiko bat, baina ja txikitan antzerkia itea eta ez dakiz, bueno. Bazinen, salabardera pixka. Bai, familiko bazkaritan, guazen antzerkiak itea, hori bai. Hori bai. Eta gero, gaztea, talde feminista osatu zen Lasarten, eta tailerrak, tartean antzerkia, hor ere sartu nintzen, ondo. Eta gero, talde feministak antolatu zuen ere klaun tailer bat. Baina nik orduan, ez neukan, hola, ez hitzaizkidan gehiagi gustatzen pailazoak egia esan. Behiratzen zenien pixkat? Bai, ez, hoi ez detingo. Eta, egin zuten, baina nik hor ez nuen egin, eta gero, junitzen Arrasatera lanera, eta han Antzuolan ipuin ikastaro bat. Ni Arrasaten han bizitzen, ez neuzkan laguntzarerik ez neukan, eta orduan esan, apuntatuko naiz, eta Oiulari Klonek ematen zu, Rai Buenok eta Maitek, eta egin nun ikastaro hori. Orduan, hortik ja ipuinena, bida, hor badago. Eta behin, ere, Oiulari Klon Raquel Imaz zegoela, Irungo liburutegian ipuin kontalari batek jun behartzu, gaixotuko zanu, auskalo zer, eta patean dei bat, ni jungo nintzen. Nei, zu deitze baiazu, dena zure ardura da, zuk ikuste bat nauzu, eta holaxe izan zen, zinitzela ipuina kontatzen. Lehenengo ipuin zaio ordaindua behintzat, Irungo ura izan zen. Ze politia, ez da zer oroitzapen daukazu, nola sentitu zinen edo, ze... Bueno, ondo, hala ere aurretik, egia da, ikastore egin da gero, gabonetan izan, badakitzala, nera nahiak kutsatxo bat oparitu zidan, nola, ipuikuntalari kutsa, txannatxo bat, kristalesko bola bat, bueno. Eta orduan gaztetxean, orduan Lasarten zegoela, La Casa deitzen zen gaztetxea, bazkari batean, ipuina kontatuko ditut, eta makarra, larruzko txupa kremailerazko gazte makarra pilan artean ipuina kontatu nun, eta egia esan hor bai flipatu nun, porque makarra horiek, ez ziala bereziki ipuinekin lotura, eta ipuinak daukan magia hori, batean historia jarraitzen, eta orduan adi-adi begiratzen. Orduan ja hori izan zen lehenengo sentsazio hori de, hemen zerbait dago, eta gero umeekin, claro, flipatzen, lehenengo aldia, hola, gaina kobratuta, ez da posible, eta posible da. Eta orduan hor izan zen kontalaritzarekin, baina hau da, eske hogei baino gehiago, porque igual, 1987 gaude. Eta zein da zer ustez trukoa, ipuin bat kontatzeko? Zein da zure trukoa bestela? Pelikula bat eukitzea buruan. Netzako, baina hau da, ipuingintzan eta egia guztietan da, irudiez osatutako zerbait. Orduan, zu azkenean daukazu hori sekuentziak bezala, eta hori kontatzea litzateke. Zer gertatzen da, behin da berriro kontatzean, bapatean estena horretan detaile gehiagokin gelditze zehala, ez? Baina badago, lehenengo aldiz kontatzen duzunean da oso, hau dira sekuentziak, eta hau kontatuko izu. Orduan da pixkat egituratzea, narrazioak daukan orden hori, nik uste horrek gerora menere beste lanerako edo beste mesedegarria izan dela, egitura hori eukitzea. Arrasaten zen dela esan duzu, izan ere zuk beste lan bat bazeneuka, lan egonkor bat, serio bat, esango una, eta Oiulari Klaunen ja hasi zinen ipuinena egiten, baina sudurgorriarekin etopatu zinen, ez da? Bai. Bertan, zen dela? Bueno, hori izan zen, nire Arrasaten egon nintzen Lagunaron. Inguru giro modulo bat egin nulako ere esan biatorren Arrasaten, eta, lanean hasi nintzen, tximinia kutsadura aztert, dena oso, oain atzera begira esatet oso surrealista, baina Mary Poppinsen antzera buzoa jarri, eta bai.
Eta izan zen, bapatean, bai, ikastaro trinko bat ere oiularik brinkolan, lau egun. Brinkolan, ja? Ja, dago nik usten dut, ja, brinkolan malimazen ikastaro horrek bazeukala zerbait. Claro, eta izan zen hor lau egun, oporrak bezala hartu nituen egia esan, ez? Venga, guazen, giroa izan zen, brutala, jendea, eta hor lehenengo aldiz jarri nun Sudurgorria. Tailerra ematen zuen, tailer desberdinak zauden, baina nik izen eman nun, Raquel, Imaz eta Sergiok ematen zuten ikastaroan, eta disfrutatu nun, asko, ja lau egunak, osotasunean, baina ikastaroa ere, bai. Eta hor, bai, izan zen, nola ideia puntu horiek klikoi. Bai, inflexio edo... Bai, hor zen, ostras. Hau, nik aurrekoan ere, gaina Raquelek emantzun talde feministan ikastaro ua, orduan ez nun inungo, Sudurgorria hoxi bakarrik falta zitzaigun, eta bapatean, deskubritzea, ate bat zabaltzea, bai, hau, zerkatu behar deu, alba deu, behintzat. Baina, zer eskutatzen du, zer eskutatzen da Sudurgorri horren atzean? Hainbeste engantxatzen duena, eta zuri adibidez, engantxutu dizuna. Bai, nik uste dut, azkenean da maskara txikiena, orduan, maskara horrek, ez dezula pertsonai bat prestatu behar, baizik eta Sudurgorri jarrita, bapatean, gauza asko zure nik hau esplikatzen dut porrotaren, netzako izan zen porrotaren umorea, ez? Eta bizitzan normalean porrota edo gauzak gaizki egitea bajoi bat da. Eta bapatean aurkitzezu leku bat, non, ateatzea, Sudurgorrekin eta zenbat eta ridikuloagoa egon, zenbat eta gauzak okerrago, egin, umorea sortzen du. Buah! Ostras, bizitza guztian hor kontrolatzen, de patosa bat naiz, ez dakiz ez ditut gauzak normal egiten, eta bapatean zenbat eta anormalagoa izan, orduan eta, ez, klauno, ez dakit hobea, baina... Emaitza hobea, eragin hobea. Claro. Orduan, nik uste horri izan zala, bueno. Maitasun historia bat, ez da? Bai, hombre, jazta, hori nire ez perfekzio hori, horrek leku bat aurkitu du. Polita, bai, ez da? Porrotaren arrakasta bat, ez da? Bai, baina gauzak, ez dakit, ez dira, ni baso bat betetzeko edo gauzak daukate gauza logiko eta azkar bat, eta gero gaude dena zailago egiten degunak nahi gabe. Hiru buelta emango ditut, buelta batekin beste pertsona normal batek egingo lukela, nik igual hiru behar ditut. Hori bizitza normalean batzutan, eta bapatean zan, jazta, esketx bat daukazu, hiru aldiz zure, egiteko era normala, da, como, ja, que graciosa. Bueno, pues venga. Humorea behar bada, momentu horretan eman zenion behar bada beste garrantzi bat, edo ordura arte ere bazen zure izaeraren parte eta... A ber, nik anaiz zarrago badaukat, orduan beti esaten dut biziraupen teknika bat dala, ja, humorea erabiltzea. Ez, orduan, nolabait erabiltzen nuen, batez ere nire desgraziak edo kontatzeko. Eta izan ere, nik, hau esan dut, bai, tailerretan edo, nire arazo bat, baldin badakat, eta norbaiti kontatzerakoan, ezin badut humoretik kontatu, netzako izaten dira alarmak. Hor ja zerbait gertatzen ari da. Oso grabea, ez da? Bai, edo nik ez dakat gain... Bai, ez dakazu gaindik? Bai, mina egiten ari. Honek ez du esan nahi nik arazo bat kontatzerakoan entzuten ari danak parra egiten badu netzako ez dala arazo bat. Ez da hori, baina behintzat badakat gaitasuna arazotik kanpo jartzeko. Eta hori egin ezin dudanean, hori nire bizitzan izan dira alarmak. Hemen arazo potente badago. Orduan, ez dakit pixkat film egin naiz, baina... Humorearen garantzia da, honekoia pixka bat, bazela zure izaeraren... Bai, behar nun, bizitzeko, nolabait nire bizitzeko erazan kontatzea ez txistosa, porque ez naiz ere izan txistosa, ez, baina ikuspegi desberdin horietatik. Eta gero ja profesio bezala hartzea, hori nik ez nun espero, ez ni por el for, que ba.
hori izan zan ere, ikastar hori egin eta gero, justo Virginia Imaz, Circo del Solen egon zan eta bueltatu zanean, talde osatu nahi zuen. Eta Brinkolan egindako tailer eta zeta, hartu zituen batzuk, eta komentatu zigun, aber, zeirutzen zaizuen, bueno, nik hau ja, ez nula espero, guazen tailerrak egitea ere, eta orduan hori egontzan formakuntza bat talde batekin, eta hortik, batean, oiularin zaude, eta obrak dazkazu. Boloak hasten dira, eta beste bizitza mota bat. Claro, eta hori izan da oparia, zen bestela zuk egin ditzazkezu tailer pilo bat, baina ez badaukazu aukera jende aurrean egiteko, eta ez da erresa. Baina, oparia izan... Zirkituen toki bat edo zirrikitu bat egitea. Claro, egin dezakezu ze bakar, baina gero saldu behar da, baina ja talde baten babesa, Virginia Imaz, baldin bada gainera taldea eramaten du. Orduan, horrek ja bidea, errestu zigun pila. Eta aipatu duzu, humorea bai zure izaeraren parte edo bizitzan garrantzitsua, eta aipatu duzu lasarteko talde feministan ere hasi zinela lehenengo ikastaroak edo feminismoa ere txirukordatzen da asko zure kasuan humorearekin ere. Bai. Ze harreman daukate bi horiek? Hombre, nik uste uztartu, talde feministan lasarten, baina hor gaztea ginean, hor da, bueno, badaukazula, ez dakit, ere ikuspegi hori, ez, feministarena. Baina gero izan zen, ja oiularin, ez, berriro, humorea, sudurgorria, eta, karo, Virginia Imazek ja ere feminismorako lan asko egiten zuen. Orduan, hor nik egia esan, oiularin deskubrimendurik potentena konklusioak izan dira niretzat. Hoi da, orduan, karo, eramaten gintun, zieran igual laguntzaile bezala edo, jardunaldi pilo batetara, gero, bera konklusioak egiten zituen, da batzutan gu laguntzen edo bakarrik apunteak hartzen. Orduan, klaro, hainbeste jardunaldi feminista, Virginiaren diskurtso feminista, karo, jazta. Sartzen da, ezta? Sartzen da. Bai, orduan jazan aurretik neukan zerbait, baina batean uztartu egintzana, hola, kasualidadez, ez? Orain kontatu dudan ibilbidearekin, ez? Zen, igual oiularin sartu beharrean klauna beste leku batetik azten dut, da zientzia fikzioa egitauka, baina ez dakit feminismoarekin uztartzeko hain errex egingo nun, edo hain logikoa izango zen lotura, baina honetzako beti egonda lotuta feminismoarekin sudurgorria eta... Eta zure zera hori, ez da? Bai, eta ipuña kontatzerakoan ere, bai, zan arreta horri, divertigarria izan behar du, baina... Baina zerbait ere egon behar du, ez da? Mezu batek ere egon behar du, aldaketarako edo. Bai. Eta, hainbat urtez ere, bai ipuin kontalaritzan, bai klaunarekin, bai klaunkursioekin, ez dutela ongi esaten bine, hori ere, eta gero, batean ez dut esango, baina, hor proiektu bat egiten duzue, binakako proiektu bat, Anela Baka, bertsolariak, lasartearra baita ere, eta zeuk, ez da, nola sortu zen erradikalak gara eta gero erradikalak ginen. Bai, hor gertatu zen ere, oiulariz hitz egin dugu, baina momentu batean nire kabuz jartzen naiz, eta hor egia da sudurgorria etzala inerresa. Hori da, ez da, babes... Claro, porque ez da kasu... Eta orduan hor ipuingintzan sartzen naiz, ilustratzaile batekin, orduan egiten ditugu batez ere aurrentzako saioak. Helduentzako ipuin saioak ez dira inoikoak, publikoa ez dago ohituta, ez da, hau da betikoa, baina iparraldean, edo kultura gehiago dago, ohitura gehiago dago, baina ipuin kontalaritza helduentzako hemen oso gutxi programatzen da, eta publikoa ere ez dago. Baina nik asko disfrutatzen ditun helduentzako saioak ere. Orduan, lasarten adintarte, handia dakagu. Baina orduan, ni txikitatik ipuina kontatu dizkiot, gero bertsolaria. Eta orduan, bazan talde feministan topatzen gara, eta hor gertatzen da, improvisaketa, nik bai, zerbaitin beharko deu. Eta lasarten egiten da udaberriko bertso saioa, eta esan zidaten diala bertsolarik,
bueno, gaina, Maialen, Ane, eta gaina bertsolari top, bai, top. Eta uztartzen da, edo dantzakin, edo musikarekin, edo, porque ez dakizen bat edizioa goaz, 11 edo. Eta justo urte horretan nahi zuten egin bakarrizketekin. Horan, deitzen daute, nik iteko pixkat gidatze hori. Mezua izan zen, Eba Hatxek egiten duen hori. Presiori gabe. Presiori gabe. Eta gainera nik kontalari zan nengoenean, batzutan deitzen zidaten de, zu bakarrizketak egiten dituzu, digo, ez, barkatu, nik ipuin. Hori da, zu? Ipuina. Baina ez zan ere uko egiten baizik eta ez da berdina, nik ipuina kontatzen ditut, ez nago, stand-up komedioik, nik ez dakizkit egiten, ez da bat ez bereziki atsegin dudan zerbait ere, esan behar dut, orduan behintzat. Eta, bueno, orduan, herrigintza da, ez tezu ezer kobratzen, ez tezu, bueno, venga, ez gara jarri konta. Eta orduan, karo, idatzi nituen tekstoak, egin nun, eta horra aurkitu nintzen oso eroso. Gustatu zitzaidan pila bat. Eta hortik ja, anerekin, bueno, pues igual hemen, porque ja hor uztartu ziren bakarrizketak eta bertsoak, hemendik tiraka zerbait egin dezakegu. Eta hola izan zen, venga, guazen elkartzea eta haber nola iten den. Modurik onenean, ez da? Berezkoa edo ondi pasatzetik. Bai, porque gainera hasieran hasi ginean, igual antzerki, bueno, gero hor liburuan anek superondo esplikatzen du, eta kontuatu ginean, ez zuretik, ni neretik, eta nola uztartu. Eta, bueno, brutala izan da. Kriston kombinazioa eta kriston ibilbidea, ez da? Bai. Nola bizi izan duzu ez? Izan dira? 5 urte, hori da? 5 urte, bi, gara eta ginen, gaina bata bestearen jarraian. Biak, porque bigarren egiten dezunean badago... Aurre presio, maila egaten non behar duzu, ez da? Claro, honeko ondo funtzionatu du, orain bigarren zati honak egon aldira, edo orduan, nahi hasieran kosta zitzaidan gara ustea, baina bigarren ginenetik ikusi nun erantzuna, digo, jazta. Ginenek ere funtzionatu zuen asko, eta izan da, bai, nire ibilbide profesionalean ere inflexio puntu bat, guztiz zeren bakarrizketak, esate dizut, hasieran zala, ni ez naiz bakarrizketalaria, ipuin kontalaria, batean da deskubritzea, claro, bakarrizketa, ni bakarrik hitz egiten, ikusten dezu jakingo dakizun bezala, ez dut bat ere gustoko hitz egitea, ni bakarrik, orduan, garo, eta kontatu nahi dituzun gauzak, kontatu ditzazkezu, nahi dezun moduan, orduan, eta gero, momentu horretan, anekin, bertsolaritza da, nola baitere, zan humorea eta egin dezakezu arintasuna esan nahi dut, venga, bueltak eman, eta zegoen gero bertsoetan sakontasun, orduan, kontraste horrek nik uste izan dela ere, funtzionatu duna, ez da? Txispa... Bai, emozioen gora bera, bai. Batean buaz esan du, bertsoak brutalak dira, aneren presentzia, hain claro, horregatik kontraste horrek nik uste dut. Eta behin 5 urteko ibilbide hori, eta zu aurkitzen zara, bakarrizketetan gustora nago, pasatzen da erradikala ginen gara dana, eta esaten zu, hemen jarraitu behar dut. Bai. Ez nola baitere gertatzen da, porque ez dakit gero, kontalaritza, sudurgorria eta bakarrizketak hartzen baditugu, ni ez naiz, puroa edo, ez? Espezialista edo justu horretan... Naizetan, kontalaritzarako klaunegia naiz. Klaunarentzako gehiagitz egiten dut. Orduan, bakarrizketa da nolabait hau dena uztartzeko aukera eman didana, ez? Porque izan zaitezke, sudurgorriri gabe, baina espresioa, aurpegiak, jolastu dezakezu emozioekin pila bat, hitz egin behar dezu. Asko, orduan ez da, como Jose bat hitz egiten du bakarrizketa batean, hombre, ze nahi zuitea, ez? Eta klaunarekin, segun ze eskolatik zatozen, karo, hori da batzuk klauna. Neria da txapa bat, que ez da la klaun, karo. Baina, konklusioetan egiten dut nik sudurgorria jantzi batez ere, orduan, hor ere hitza behar dezu, porque azkenean labur bilduin behar dezu gertatutakoa. Orduan, ni ere hor eroso nago, baina hori, beti zentsazioa ez naiz kontalaritza purista, ez naiz klaun purista. Baina bakarrizketalari bezala. Baina bakarrizketa malguagoa da, behintzat, ez?
Ordu, bueno, gero, bueno, bai. Bueno, eta Magma Mia. Bai. Egia da hor, Euskaraldi lehenengo edizioan hor ere egin nula eta horri izan zan. Pila bate, hor zaildu egin zinen, ez da? Bai, hor egin ditu, baina ja gaia kanpotik jarritako gai. Bai, euskara, kasu honetan euskara. Bai, eta oso ondo funtzionatu zuen, bigarren japan. Eta Magma Mia izan da, nik aukeratzen dudan gaia, nik nahi dudan bezala, eta... Goxokia, ez da? Bai, goxokia, baina, bueno, ez nekila ere... Zertara zindazen, zen bakarka, karo, orain bai dela bakarrizketa, esan nahi dela, no, bi, eta ni horretan oso jakitu naiz, bikoak ematen dizu babesa ere, bai. Baina orain bakarrik zaude, zer nolako aldaketa somatu duzu batetik bestera? Bai, baina hor gertatzen da kontalaritzatik natorrela, orduan nik asko, klaro, orduan nik bakarrik kontatu, ohituta nago, eta konklusioak ere bakarrik egin izan ditut gehienetan. Orduan, ez da izan bapatean, wow, ez bertigo bakarrik jartzea, ez da hola izan. Orduan, bueno, ba, izan da hori jarraitzea, eta gero egia da, eta gola da, erradikalak gara ginen eman ditena da, Euskal Herriko txoko askotan egon naizela, orduan izena, nolabait etzeateatzen bakarrizketa batekin zerotik, nor da, hau, ja badakazu atzeko... Ibilbidea, noski, eta izena eta prestigioa. Bai, ja. Eta sarea. A ber, hori horrela da. Bai, baina horrela da. Horrela da. Eta ze desberdintasun dago hartzaileen aldetik, ez da, klauna egin edo Magma Mia egin? Ez que klauna nola askotan egiten dudan jardunaldietan, eta orduan hor jendea dago, ez dut esan nahi txapak entzuten, baina zerbait, bueno, batzutan bai, publiko kautiboa, eta gainera, eta izlari guztiak eskidariak, amenoak ere, orduan da, eta batean, olako giro batean, agertzen da, mamarratxa bat, apurtzera, da, hasieran, zer da hau, eta orduan, jendeak behar du gehiago parraite, igual daramatzkitelako, egun osoa daramate, pentsatzen, por favor, segun zer gaia. Eta batean da, ze ondo, lasaitu naiteke, eta gainera, ari zara, erreferente, denak amankomunean dauzkagun erreferenteekin, horrekin parra egiten. Orduan funtzionatzen dute oso ondo. Eta bakarrizketa da gehiago, bueno, azte zara, jendea etorri da, zerbait ikustera. Osa, ez zegoen hemen eta orain da, como bera, oain arte seriotasunean, karo, orduan da hori. Azterketa bat edo, ez da? Bai, da zerbait eman behar dizu, porque ja jendea badator zerbaiten esperoan. Konklusioetan, ez zuten espero. Eta horra saldu zinen eta bera. Eta batean, pues da, como lantxa bezala, pues mira, ze ondo, pues muntxa dago, ez da. Eta hor zer, badukazu alako trukorik, bueno, pentsatzen dut denei bezala, ez da, saio batzuk oso onak dira, oso onak dira, eta beste batzuk ez dira inonak, ez da, edo hotzagoak dira, edo nola egiten zaio aurre, ez da, publiko hotz bati, ze ona, publiko on bati, aurre egitea, hori erretzagoa da. Claro, bai, eske publiko on batek egia da, jazta, eske erdia da. Erdia da. Claro, eta orduan ja hor, bai, ez, onditu bezala idazea, bai. Eta hotzagoa danean, hasieran da komo baina nik uste hor dela badakit momentu batzutan parra egingo dezutela. Bai, ez da, ziurtasun horrekin. Badakit, iritsiko da, punto ontan. Eta fede horretan, ez da? Bai, eta orduan da pixka bat, bueno, bai, eta askotan gertatzen da, publiko parra ite, baina badakizu, normalean gizon bat izaten da, baina ez du zertan, serio, auskalo nundi datorren, nik badakit, igual tripako minez dago, auskalo. Baina bapatean, helburu bezala zure ikuskizun osoan da, horrek parra egingo du. Eta orduan ja, helburu horrekin, eta ikusten dezunean, jazta, egin dut, ez da. Baina horri ere, zailtzeko ere balio dute, ez da, saio horiek ere. Bai. Munduko onena ez naiz behar bada beti, eta munduko txarrena ere ez naiz beti, ez da. Ez, eta gero niko askotan esatet, gero etxea zoaz eta bi ume badazkazu etzea inoiz gora egotzen. Zu bukatu dezakezu saio bat pentsatzen, ostras, eta ez dakizein zeon, eta igual, pentsa orain da, eta etxea iritsi, dizez, mierda dau, zer dau, hola. Zure publikoa ere orokorrean emakumezkoa da gehienetan, ez da? Bai. Gehienetan. Horrek eskatzen zaitu edo ez da bat ere? Batez, oza, azkenean kultur publikoa
emakumea da, nahi esan. Porque ez dakit, bueno, ez dut adibide jarriko, okerro esan, bakarrik jute dira ikustea, zu ikustea txakurrak, pues digo, pues que pena, baina ez nauk eskatzen. Nik badakin nondik egiten dudan, ez dut egiten emakumeentzat. Hau da, baino bai egiten dut, pentsatzen. Osa, ezken nitik, eta bai, eta salatu nahi dudana, edo kontatu nahi dudana da, nire esperientzia munduan, emakume gorputz batetik, emakume izendatuta, eta onartu duna feminitatea nola, bai. Honetaz egin nahi dut parre, zergatik gara femeninoak. Orduan, zein aurkituko da lotuago edo identifikazio maila zeinena izango da. Baina bestalde gu entzuten ditugu gizon, amorrua hor pixka bada, zergatik ez guria, zer da emakumentzako, eta ez duten esaten, gizonezkoen umorea gizonezkoentzako dala. Hor dago pixkat, neria baldin bada emakumentzako, zuria gizonezkoentzako da, eta gizonezko patriarkalentzako gainera, ez? Baina ni, emakumeak bakarrik etortzen badira, primeran, ez da, juten dira ere gizonezkoak, eta parra egiten dute, eta horregatik, funtzionatzen du, baina ez da gala eraso bat, ez zait inporta. Ongi, bueno, denbora pasa zaigu, azkar bukatu beharrean gaude, baina bai galdetu nahiko nitzuke azkeneko gauzatxo bat, eta da, dagoeneko ibilbide oparo eta ederro honekin, zein da betetzear geratzen zaizuna ametsa? Bali maduzu. Ja, ez naiz bereziki ametsak ditu, ja, eskau da, bajoi bat emateu ez, baina ez da laurko, ez da bereziki ametsak ditudan. Ez naiz ameslaria. Ez, baina, ez, porque azten naiz pentsatza, nik, ez dakit, berandu ezin nintzen ere jaholtza gainean. Orda, nahi 25 urtekin zure ametsa ez nuke inolaz ere oainago negoera amestuko. Eta atzera begira da, ostras, hau da, egin dezaken oberena, ez? Orduan, improvisazioan dakat indarra. Eta hau ez dut esaten ere superarro, porque nik uste egiturak euki behar diala, eta baino egia da hori ez dela helburu batzuk jartzen ditu, epe laburrera, bai, baino ez da, hola hori, amets bat eta horretara ni, joa, juten naiz, uste intuitiboki nahiko ondo juntzai dela, eta konfiantza hori eukiko dut, baina asko da improvisaketa. Ze ondo, horrekin bukatuko deu, eta gaina, hola, txintxin batekin, ez da topa batekin. Zuregatik, eskerrik asko, bea. Mila esker zuri doia. Irakurtzen ditut, ja, bai. Barre egin edo larrua jo, zer nahiago? Pues barre egin, egia esan. Barre egin larrua jotzen? Bueno, oire hona izan zitekeen, Larrua jo barre egiten? Barre egin. Bueno, noiz geratu zara barregarri azkeneko aldiz? Buf, askotan. Oain, zait okurrituko. Ez naiz gogatuko haintxe bertan, baino izaten dira egoera asko eta asko. Bueno, hurrengora pasako naiz, gero etorriko zait. Zure seme alabei barra egin erazten diezu batez. Batez, hori esateiet zuen ama graziosa da eta zuek etzea tenteatuko. Orduan hor dakat. Ez dakizu irudi publikoa eta gero etxerako kostata. Bueno. Zein ipuinetan ez duzu sinisten jada? Bueno, gehienetan. Nik uste hori ikasi detela, hainbeste ipuin kontatzen eta irakurtzen eta ze polita izan daiteken ez dana. Orduan, ipuin gutxitan sinisten dut jada. Ke pena, ez? Ke tristura. Zer esaten diezu emakumeak ez direla graziosak esaten duten, Zer esaten diezu? Bale, ez dakat ere hau borroka bezala hartzen, pues jazta. Ez dakizu, ez duzu kointziditu emakume graziosekin, bizitzak pena merezi izan dizu. Hoi esango nioke, porque ez da herria. Bale, non gordetzen duzu sudur gorria? Gero eta gehiago jantzita bezala eramaten dudala uste dut, etxean ez, eta bestela kutsatxo oso polit batean. Zein herritan ez dute barririk egin zurekin,
hau... Ja, ezke, bidea, denetan egin dute Parrererekin. Batzutan gehiago kostata, oire bai, baina ez dut izenek esango. Badaude, oso fama txarreko herrik, Parrererekin. Hola utzi.